Egun guztioi, ni Mikel Pikazta naiz, Zirkodomoko irakaslea, eta gaur malabareak fabrikatzen eta erabiltzen ikasiko dugu. Begira, horrelako pilotak etxean egitea oso erraza da. Eta gauza gutxi behar ditugu. Begira, sukaldeko plastikoa, film transparentea behar dugu irina ere bai, egin daiteke arrozarekin, egin daiteke hondartzako arearekin, egin daiteke are finarekin, baina guk gaur irina erabiliko dugu. Behar ditugu koloretako pusikak eta behar ditugu artasi batzuk. Eta lau gauza hauekin pelotak egitea oso erraza. Lehenengo pausua, filma moztea, 25-30 zentimetroko pieza daukiduna moztuko dugu eta bertan irina botako dugu. Irina, gero eta irina gehiago bota, gero eta pelota handiagoa geratuko da eta pixka zailagoa da. Orduan hasieran irina ez dugu asko bota. Pixka bat, biztarekin, kalkulatu, nik uste horrela ondo dagoela. Eta orain, irina erdian jarri dugu eta estaliko dugu. Buelta bat, goitik, beste buelta bat, goitik. Geratuko da hemen lauki zuzen bat, eta orain, irina gabe dagoen partea enroiatuko dugu, txurro moduko bat egingo dugu, alde batean, eta beste. Eta orain, bi ertzak lotuko ditugu korapilo batekin eta ematen badigu bigarren korapilo batekin. Eta nahi badugu orain sobratu dena aldugu moztu. Badaukagu oinarria. Eta orain pusikekin estaliko dugu. Orduan, gutxienez, pusika bi erabili behar dira, eta beti ikusiko den kolorea bigarren pusikarena izango da. Orduan hor, bakoitzak aukeratu aldu gehien gustatzen zaizkion kolorea. Pusikari lepoa moztu behar zaio, eta horretarako lehendabizi pixka bat puztu eta uztu. Eta horrela pixka bat errezago izango da. Artasiak hartu eta lepoa moztu. Sobratzen den guztia, sastarretara botako dugu. Eta orain, kontu handiz, sartu behar ditugu atxamarrak, pusikaren barruan, pizkanaka, sartu aldira, esku bakoitzeko lau atxamarrak. Eta sartuko dugu irinarekin egin dugun paketetxoa, boltsatxoa, pusikaren barruan. Hau da, lehendabiziko pusika. Eta orain, bigarrena. Moztuko diogu lepoa berriz. Eta jokaldi bera egingo dugu berriro, atxamarrekin. Hemen batzutan, pusikak apurtzen dira, kontuz egingo dugu, eta pusika bat apurtzen bada, beste bat erabiliko dugu. Batzutan geratzen da hau, pusikaren lepoa, hartuko ditugu artasiak, eta sobratzen dena, eta badago pelote egingo. Nahi badiozue, jarri aldiozue, hirugarren pusika bat. Niretzako, orain ez da beharrezkoa. Denborarekin apurtu egiten bada goiko pusika, beste pusika berri bat jartzearekin nahikoa da. Banituen hemen bi prest, egin dugu hirugarrena, pixka txikiagoa geratu zaigu, orduan egingo dugu beste bat, ikus dezazuen berriro nola den, eta saiatuko gara, pixka bat handiagoa egiten. Gero, bakoitzaren eskuaren tamainaren arabera, pelotak
handiagoak edo txikiagoak egin daitezke. Hau pizka bat handiagoa geratuko da, orduan, estali goitik, txurroa egin, alde batean, bestean, eta korapilatu. Ondo lotu, irina ez askatzeko, irina edo arrozarekin ez zaiten beste gustatzen, arrozak batzutan plastikoa urratzen duelako, apurtzen duelako, eta denbora gutxiago irauten dute pelote. Bale, egingo dugu, laranja eta berdea. Hau etxean, presa barik egiten da, suabe, nik asko egin ditut, eta ja harineketan prestatzen ditut, baina gauzak ondo egiteko, patxadas, eta hau ere, bestea baino txikiagoa geratu zain, baina bueno, nahikoa. Eta, azken musika, berde. Eta linarekin edo arearekin egitea niri gustatzen zait, gero forma errez moldatzen zaiolako pelotaren. Bale? Orduan, sortu den soberakin guztia sastarretara botako ditugu eta baditugu malabareak egiteko pelota. Hau parte erresa da. Orain, malabareak egiten ikasi behar dugu. Eta horretarako ez dago sekretu handi. Praktika da sekretu handi. Begira, eskumako eskuan, pelota laranja. Eskerreko eskuan, pelota berdea. Bueno, esku saldatu behar dute pelota. Bat eta bi. Begira, bat, bi. Hau da malabaren oinarria. Hau egiten dugunean, beste guztia errez etorriko da. Hau oso trampa ohikoa da, baina horrela ez goaz inora. Egin behar duguna da. Bat, bi. Eta hori egiten dugunean, hirugarrena sartzeak oso erreza da. Egingo dugu bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Eta horrela egon gaitezke arratsalde guztia. Eta hau egiten ikasten dugunean, ja gauzak komplikatuak dira. Eta malabarekin gertatzen dena da, ia infinitoak direla. Eta nahi dugun guztia komplikatu dezakegula kontu. Baina, truko gehiago ikasteko, kulturetxean egingo dugun tailerrera gonbidatzen zaituzte. Bueno, ikusi duzue, erraza da, etxean egin dezakezue, eta malabareak egiten ikasi ere. Agur eta eskerrik asko.